Esan biharrik ez da hau, ze gai jorratuko dugun gaurko landara tarte honetan. Atxabaltara etorri gara, Etxustegi baserria zehazki, bertan dau eta Egoitz Garzia Etxabe, gaurkoan gurekin dugu, kaixo Egoitz, ikusten dugu, Beixiak dira honek. Bai, kasu honetan beixa dira honek. Kasu honetan beixa dira. Bai. Ganaduan gaixa jorratuko dugu, zehazki beixa eta irixena. Zeuk baserrian beixa dakozulako, gero aurrera komentatuko dugu, azpeikin beirixak badakotzu eta. Ez dakit, niztik hasi zinean, noiz ekarri zeben beixak baserria eta noiztik zabitzen urakin lanian? Nik honek ikarri lauan, oindala 6 bat urte. Honikan txaltxik isa ziala, eta poli-poliki ezitzen hasi nintzen. Eta 6 urtetik 7 urte daudeaz, oin 7 urte isa ekarri nagoela. Atxabaltan beixak, azpeikin berriz, irixa batzu? Bai, are dia lagun bat eduko irixak, eta ni karratzen naiz harik entrenatzea. Are dia kompetitzeko dira, eta hauek kapritxerako hemen etxeko lana egiteko, eta hemen zehoze terrenuak eta garbitzu eta eukitzeko hemen. Lan handixa eskaketan dau? Honek ez, honek azken finean kapritxoz ibiltze dut, eta kapritxoetan gauzak azkenian lan apuraten muten dugu, baina eraman garritxea. Eta hauek urte danian kanpoan ibiltzei gainea, eta hauek lan bai, euren bolara gehiago, ez? Bai, ni biotenia harrapatze dut, lanak eta iteko erabili, eta beliz groselea sortatzeko beliz. Irixak berriz, pentsatzen dut, kompetizioarako bideratuta onda lan handixoa eskatuko zuela, ez? Gehien bat eurakin beixakin konparuta, ez? Bai, are ja beti barruan egiten dira normalian, are ja entrenatzeia dieta bat egiten daue, janaixa asko zandibu jakie, entrenamentu zehaz batzuk gumi jakie, eta are ja askoz lan gehiago egiten daue bai. Porque gero esfuerzo oso handixak egin bidaue, hauen aldian hauek etxeko lanak eta egiteko, molatzeie, baina are ja esfuerzo handixak egin bidaue, eta are ja dia profesionala bezala hemen kompetitzen dira, areik idi probatzea dago. Berezixia dira, ez? Idixak. Asko pentsa dut ezala ikusiko, hemen... Ez, asko ez dira ikusten idixak. Badaz, baina horren beste ez dira ikusten, ez da. Baina, azken finean egiten dira diprobak eta, hemen ez dago itxurek, hemen haitxabal eta arrasate, hemen inguruan ez dago itxurek eta, baina, han Bizkai aldian da, Gipuzkoa barne aldian da, badago itxuria honikan. Zein da zeure egunerokotasuna? Bixak uztarketa dituzu, beixakin barkatu lanikia eta gero irixakin entrenamendu horrekin? Irixakin eukitzen normalian, 2-3 egunetik behin entrenatzei. Orduan, segun eguraldia bai, eusia bada igual egun honetan ez dut entrenatzen, baina 2-3 egunetik behin entrenatzei. Eta honek, lanak eta inbiotu dinean, da gero bai ibiltze dut aparte, errugera batekin da pixkat, ohitu da goteko bai pixkat. Irixak esan du, kompetizioarako erabiltzen dituzu, horrek prestakuntza bat ekarriko pentsatzen dut. Bai, horrek zela da prestakuntza hori, irixak behin baserrira ekartzen dituzunetik, pentsatzen dut hasieratik ezingo diala erabili kompetizioarako. Ez. Hasieran ekartzea idigaztiak ekarri, eta pixka lehen gustarrixan da, erakutzi jaki ibiltzen. Tirakasi aurretikan, pixkat berein artian ibiltzen da, gustarrixan da. Gustarrixa ez dakixen handako da, ez? Hori da. Hemen jartzen da hau dana. Bata bestia gustartzeko erabiltzea, eta gero hemen tiratzeko erabiltzea. Hora be ohitu miako dialako. Hori da. Azkenian hasieran lotzeu zunien bata bestiekin, ibiltzen bestakixie bata bestiekin. Eta jakin bidabe bata bestiekin konpenetatzen. Azkenian idi pare ona izateko, bata bestiekin konpenetatzen jakin bidabe. Eta lan egiten. Gaztetatik orduan, ez? Zenbat gaztia hobe. Naiz eta kompetizioetarako ez da, zenbat denbora gure izaten da behin kompetitian prest esaten duzunean. 7 urtetik aurrera komeni da, pixka idixe inda egoteko gortuz pixka eguteko, komenia 7 urtetik aurrera. Eta karo, ez da hona balixo da besta, 6 urtekin idi batzuk ezik gabe erosi eta nahi izatea 7ekin kompetitzera eman. Gazte. Bai, gaztetik hobeto, gero urte gixo biko bentsate horiteko, jartzeko bai. Eta 7 urte horreitan entrena egiten da, ez? Bai, hori da. Normalian gaztia dienean, entrenamentu fondua egiteko entrenamentuak. Kilometroak eta mendira joan, da hor duta erli mendixan, 2 ordu egin eta atzeko fondua. Eta gero pixka apura egiten azte denean, pixu gehiagokin entrenamentu motza bat, denpora motza bat, baina esplosiboak eta pixkat bere epe joteko egiten ja. Zeuk entrena egiten duzun idi horreik, ez dakit ze momentutan dauzen, ez dakit zeuak ez izan ja kompetizio horretara faten, ondio prestatze prozesu hortan dauen? Ez, guria ja oin gurtian 7 urtetik 8 urte daudiaz, egon dira ja txikitatik gaina, egon dira urtebetetik ja esitxa daz, eta aurten ja kompetitzen hasi dira ja. Eta idi probak edo idi kompetizio horreik, izaten dira, beti ikusi izan duen horreik, ez? Bai, hori da. Sama bat garraiatu behar izaten dago, 2000 kiloko harri bat, gutxura bera, eta plaza bat izatea, herri batzutan izanuko plaziak 20 metroko da, bestetan 25, bestetan 23, eta izaten da ordu erdixan,
aber zeinek egiten dago plaza gehiago. Plaza bada, unetorri, aber zeinek egiten dago gehiago. Eta pentsatzen dut, egongo diala proba diferentiak, ez? Hiri proba barruan hori da, kategoria diferentiak azkenean. Da ze pisu librekuak, horreik pisatu lehiki edizan edo beste, eta ero dau pisua kontrolauta dute dienak, asko jota idiparia pisatu lehika 1.140 kilo. Hortik gainera pasatzen basa pisu hortatikan, pasatuan kilo bakoitzeko, kilo eta erdi gehiago jatzeako ari gainean. Eta gero adibidez gure idizak, aurten hasi dinez kompetitzen dago kategoria baten ditzen da kintopekuak. Horren, ungo urtean, kintopeko kategoria kompetitzen dago, eta datorren urtean ja, pasatzeie kompetitzera ja idiz harrakin ja. Pentsatzen dut, orduan, hori, lan handiz eskainiko dozuela, ez, idizan zaintza hortara, idizak gura be, hori, prestanguntza berezia gura daue, azkenean ez dagoelako jareten izatiei, profesional batzuk, ez? Hori da. Ari azken finean alimentazio bat egun bidaue, entrenamentu honakin, ez dago alixo kriston pisuak inibiltzea eta etxian erletzea behidizak, pixkat konpensa hon bidea eta gero bere probak iteako bai, analitikak eta zen ikusteko, eta azkenean die profesionala dira, eta azkenean Euren entrenamendua zelako izaten da, zer entrenamendu mota egiten duzu esan duzu, kilometroak egiten duzuela mendixan, baina, ze sama mota garraieketan dago, zer egiten dago. Adibidez nik atzo, oin ezean ja kompetitzen dabitzen, ja aurretik ja lan egin dauki pisu ondixo egin eta oin ja proba bat iti bestera pixkata mantenimentu bat iti, ez? Adibidez nik atzo, 45 minutu, kubielta handi batekin, pixkat ibili, pixkat hankak eta luzatzeko eta ibiltzeko pixkat. Eta bestela, igual, astean behino, beste 500 kiloko karga batekin ordu bete bat ibili, o beste alera bat jarri eta gaur mendiko buelta batin, o beste batzutan igual kompetizio hostian da pixkat rekuperatzeko ustaltu gabe, sokiakin altu eta mendi buelta baterain. Eta zenbat ero esaten dira txapelketa horreik? Bueno, normalian, hauek aurten ibilko dira hilabetian behin holan, jokatuko dabe, txapelketa bat. Gutxi hobe badaz joleketzu igual 3 astera, baina hilabete bat bintzat komenia etxoitxia. Porque rekuperatzeko bideoen denporia, gero pixkat berriz pixkat ibili eta gero azkenengo hastia pisuan saltzeko pixkat kontrolan bidea bai. Jana eta asko kontrolabi jako, orduan, ez da komeni asko biltzea, besta. Hori esan gura notzun, 2000 kiloko harrixia aipatu duzu, 2000 kiloko harrixia idixan dako, esfortzu ondixi esango da. Txapelketatik bestera, baura begurako hau, ez? Rekuperatzeko denpora hori. Bai, porque guk azkenengo apostia jokatu duen adibidez, leleko hastian agujetak egin dagote, egu bezala, agarrotu egote, orduan, aste bete egoten bai pixkat agarrotu. Gero beste aste pare bat komeni da pixkat etxean lasa ibili eta rekuperatzeko. Eta gero berriz pisuan saltzen hasi bizara berriz, da hor dieta bat ite jakie. Eta dietan beha pixka sufritzen dago. Orduan, apura komeni da. Hilabete bat komeni da gutxienez. Hilabete bat gutxienez komeni da. Zan duzu goin gutxi hasi diala, zeure idixe, zuk entrena egiten duzu nire horreik, 7 urte horrei beteta, ez, lehiaketatan. Ez dakit, zer moduz fanzatzuen aurreneko txapelketa horreik eta... Ino, 2 aposta jokatu dugu, eta lehenkoa nahiko errezio hasi gauen, bestiak aurretik jokatu zuen gure aurretikan, hori sorteu egitea, normalian. Orduan jokatu hori sortu egitea, eta zeinek aurretik jokatu eta zeinek atzetik. Atzetik dagoena, referentzia badauka aurrekuak. Eta lehenkoa aurrekuak oso ondo esan ibili, orduan guk atzetik denporak eta kontrolatuta, nahiko errezin gauen aurrekuen lana. Eta bigarren niatuko gauzakun, bigarren apostan aurretik jokatzia, baina areri oso gogorran kontra, dagoen gogorrenetariko baten kontra. Eta aurretik tokatzen zazunean inbiozu hasieratik idixo apoten inbiozu, ez daukotzu gualpetzero, 50 plazaitea jungo gara. Eta bukaeran hobeto badaz, lehen duko zehose gehiago izan. Eta ezin badabe, gehatu ingo dire nuo. Eta ingauen 50 plaza eta pasa ingauen, eta bestia 59 egin gehatu zen, da irabazi gauen, bai. Hori izan, ortengo esperantzia hori izan, haren kontra jokatzia, nire lagunak, eta lortu zauen jokatzia, eta irabaztia, bai. Eta aurrerantzian, ez dakit, noiz dakotzuen, urrengo probak... Bai, oinek jongo die, honen bukaeran Aizana Zabalera jongo die. Bai, leheko apostiatuko jokaztu goben plaza hartara jongo die, eta, zelan da zen. Porque honek asko aldatzei bai proba bat bestera. Hori galdetu behar notzun. Bueno, ez dakit, jarraikortasun hori manteketan dagoen, ondo... Idiona jarraikortasun hori mantentzen da. Guri pasazakun adibidez, bigarren apostia jokatu ostian, Ungitzan 15 egunera berriatu gara jolastera. Eta oso denpora gutxi zen, eta idixak kantzauta zela eta ezinean ibili zian. Jarraitzen zaudien, baina ezin txispa hori atara. Eta, karo, komeni dalako deskantzu hori ukitzia. Eta hori Aizana Zabalea juten genien, ikusiko zer handa zen, rekupero dian, o han ikusikoa. Oso ondo, eskerrik asko, egoitz. Esan du, idixak ez, beixak uki gurekin, baina, bueno, zer moduz atezatzuen, idixak initen duzuen proba hori denak. Pena bat izan da, porque ekartzeko asmoa zekuen gaur, baina azkenean ezin izan dugu lanagatik eta ezin izan dugu ekarri. Bueno, ikusiko, zer moduz harrakitan duzuen proba horretan, eskerrik asko. Zuei.